kaixo txorienez, zemoduz barikua hemen txedaukau, heldu da. Kosta zaio, baina hemen dago gurekin berriro. Orduan, bueno, asteburua disfrutatzeko da, asteburuai kaixo esateko, nik errezta dotore bat ekarri dut, txerri masail batzukin. Iepa, eta nola bastatuko dituzu. Beitu, ontsuko handokotzut. Ingo, txerri masaiak kosinatut, ogisa frijitxu, eta gero beste sartagin baten, tipula porrua eta berakatza erregozi. Kasola baten, barazkixak, aragisa, ogisa, kakauetiak eta estixa kosinatu, ardua bota, gatza eta piperra, eta lapiko askarrian kosineko 25 minutu, bitxartian lagungarri bezala joango dan pasta bat itzen joango gara, eta gero ingo saltxa, kakauete krema, chili pasta eta soja saltxa ondo nahastu, eta txerrixekin eta saltzakin zerbitzauko. Beraz, bueno. Txerri masaia kakaueteakin, Bai? Bitxia. Ez dakit, exotikoa, ez dakit. Bai. Zuk aurrekoan itxin zinon hori, jatxisparmentierran. Jatxisparmentierran gendun, bai. Eta hori, Julenek esan zaben, berai gogoratzen sotzala holan terretxikuen testurari. Ez, baina izan zen, sartu nielako jatxixari, hori izan zen, txerriankak. Txerriankak sartu nizkion ez hor egosita nola sartu nizkion gero nasketa inuela perretxikoakin da hori. Eta esan, hau zena, onjo aldaukata. Ez, txerrianka dira. Aiene. Estela super gozoa zegoen. Boa, ze gozoa hau zigor. Esan nionen txerriankak zeuzkela, ja... Ba, bueno, hone die txerri masaiak, ez? Normalien igual tradizionalauak edo igual ospetsu hauak izaten die txal masaiak, izaten die askoz beha undixago, baina bueno, txarrixenak bai, behitxu. Ona, atal txikixetan eta etortzen die, eta ez daukie isa koiperik, proteina pila bat daukie, eta oso ondo etortzen die. Orduan, bueno, pasaugu gatza eta piper beltza botako zau hemen, eta joango gara frijitzen. Gero hau izango da gizatu bezala, da joango da lapiko askarrean edo, bueno, lapiko normal baten. Orduan ingo hori ez, osagai danak. Beito, txerri, jentiak ez daki batzuk uste zuten ez, baina txerri masaiak, ero txal masaiak, ero masaiak orokorrean, ze arkumeanak ere janaldira, untxiak ere badauzka berea txiki-txikiak. Bueno, baina horrek txiki-txikiak izango dira, eta horrek ez da esalduko. Ez, baina burua hartzen duzunen jaten dian, esan, hauek, barrukien taldean daude, mingaina, tripotxak, txerriankak, eta dena horre bezala. Uniko, daukanez, haragia dauka, eta ez gehiago identifikatzen dugu haragiakin, jentiak ez ditu hartzen barruki moduan. Edu dila haragi bat, baina ez berez, talde berdinean daude. Nik ez dut, nik enakixera talde berdinean zauzela. Nik, barrukiak hori, burmuñaz, alako gauzak, bai. Baina nik pentsatzen txal masaiak, txerri masaiak, edo masaiak orokorrean, ziela, haragitzat hartzen zara. Talde berdinekoa dira, eta egia esan, txerrian atala izateko, oso interesgarria dira, zazkenean, txerriaren beste atal batzu baino, koipe gutxia daukate, kolageno asko dauka, oso haragi xamurra da, eta jateko gozua, eta gaina, zapore aldetik eta zoragarria da. Testura hartzen dutena da, hori, txalmasaia bezala. Baina, jentia ipizkat, gero erakusten diezu, ze ataldan, da di azkenean, papoak, gure papu hauek, pixkat igual esaten dio, azalakin dekusten mazu pixkat atzera iten du. Baina behin horrela atera eta, pieza oso interesgarria goxoa. Eta lehen, hau zukaldarie beti rebindikatzen duen gauza bada, Zer? Normalien, lehen hasi gara, ostirala, ja, asteburua hemen daukagu, ez dakiz zer, jai, parranda, ez dakiz zer. Batzuk lan iten dute asteburuetan. Eta hori, guk askotan, edo irratian entzuten gunean, ostirala da, eta asteburua horrate joka, eta ostirala. Eta bai, batzuei, asteburuetan lan egitea tokatzen zaie, eta normalen ostaleritzan munduan bizidan jendeari, asteburua izaten da, lan gehien daukaten, egunak, jai egunak izaten dira, bereien jai eguna dauzkaten, noski, baina, normalen izaten dira astelena eta aste artea, ero horrela izaten da, eta asteburua dira, lan egitea tokatzen den egunean, da hor beti alderaketak egiten dira, nigo horatzen naiz, inontzako lan egiten nuenean, asteburuetan, egoten nintzen, pixkat, noa esaten, izorratu, lan pila bat izateak, pixkat izorratu itzen zizun, ez? Baina gero, norberan adanean negozioa, eta ni nerea ez dut izan, baina bai nere oso gertuko bate bere negozioa, jende pila bat beteta geukitea, liburuar, zema jente etorri bardan, liburua beteta eukitea, posgarria zan, lehen ikuste zen duen da, asteburua da,
Gaur tope daukagu. Ze paliza. Baina gero ja, norberak horre jatetxearekin interesa dauzkanean, da ikustezu beteta, da esatuzu. Ze ondo beteta daukagu. Ze ondo, ze behintzat, lanak badauka emaitza positiboa, ez? Bai. Baina ez dut behitxo, nik nire enpresia aukidot eta asteburutan lan izan dut, nire bizitza isa danian. Eta sofan hobeto egoten da, Ez da txartu egoten, baina sofan dirurik ez da iken, no? Ez da egoten da diru gutxo egiten. Tamales ez da iken. Baina, bueno, a ber, egia da, zure lan izaten bada, astean zehar lasa ibil, ero lan gutxi egin, ero jai egunak, ze badago jende bat, astean zehar egian lau egun, ez duela lan egiten, eta bere lan aste bukarak. Hombre, egia da hori familia eta baldin badukazu, berarekin ustartzea zailagoa dela, ez? Eta lagunekin eta asko bai. Eta lagunekin da hori da, baina bestela, esatuzu, baina bere alde hona dauzka, ez? Nik jai daukadanean, lasa ibilean naiz, toki pila batera jun, libre daukat eta ez egizet, eta aste buruetan, lan iten dut, baina, Bitu nahi koinatu da suhiltzaia. Horrego egun bat lan, lau jai. 24 ordu lan. Nere inguruan suhiltzaile pila bat dauzka. Nik horretat dut, lan ona, gero ja lana ez dakit. Ordutegi ona behintza, bai. Edo kalendarixo ona behintza, bai. Agian suhiltzaileen artean, sukaldari oso ona da. Bai. Ze beraien artean gero, bakizute, eta labordu goten diran, beraien postuan. Eta itxeitxuste, faltzeko eta txandak, eta bazkaltzeko. Eta txapelketa beraien artean, da segun hori tokatzen zaion. Nik txapelketak ez ditxuten zune, nire koinatuen artean da. Ez da txapelketa da, pike naturala ezer esan gabe. Batek hartuta, batzuk ikusi nioen, Patriziari ikusi nioen egiten txalmazaiak kakaueteakin, eta bitu gaur ekarri zuet erzeta hobetu zazue alba duzue, eta pam, eta horrelakoak, eta nik egia esan, dauzkal lagunak sukaldariak, parkatu zuhiltzaiak, oso sukaldari ona direla, eta jatetxe baten lan ingo bazuten, etziela gaixi moldatuko, hemen errezetiekin goiaz, hemen kasolara goiaz gehitzen gauzak, ez? Orduan, hemen dauzkau barazkixak, momentuz bakarri dauzkau tipula eta berakatza, ontsa jarriko uporrua, baina hemen badaukat olixo apurtxo bat, ekilore olioa kasu honetan, eta ingotena da ogia frijitxo. Ogia gero hona da barrura? Bai. Hori izango da, gero, gorputza emango diona, bai, jendeagoa botatzatza, irina apurtxo bat, nik botakotzat kasu honetan, ogisa, holan, kurruskari. Oso, ondo. Eta bitartien joengo gara. Eta zetez esatea, oin barru beteak eta ipatu ditugula, eta uste dut, txorieneko 8 urtetan, tripakiak ez ditu dela inoizein. Ez? Bai ditxu, bada garaia. Zerrendatara? Bai. Baina tripaki, hasieratik, nahi dutein, garbitu ez ditugu ingo tripakiak, baina bai ekarriko ditugu gordinak, garbia ia noski. Egoziko ditugu, erakutziko dizu egozten, gaina txal hankakin da ana, horre bere gelatina emango diota ana, eta gero, nik nire etxeko errezeta ekarriko dizuet, gustatzen zaizuen, baina nik uste dut hain di jendeari tripakiak etxean ez tituela egiten, baina bai dala gauza bat, jatetxe konkretu batzuetan, zeolako gauza gaina, edo zintokitan ez dituzu jaten. Badaude gauza batzuk, konfiantzazko toki batean, eta egia da gaur egun jatetxetan da, lehen garai batean bertan jatetxean, nik hori ezagutu dut, guk jatetxean bertan garbitu egiten genituen tripakiak eta zen lana eta zeukan horrek. Gaur egun nik oso jatetxe gutxi ezagutzen ditut, tripakiak ematen dituztenak asko ez daude, baina beraiek garbitzen dituztenak nik uste dut oso gutxi. Orokorrian ja gehienak garbituta ekarriko dituzte, askok egozita, eta ez dietenak egozita ekarri, beraien egitetalako, beraien pust, baina gero prestatu bukaera bai, saltza, beraien saltza, eta hori bai. Baina nik uste ja gehien bat garbituta denek erosten dituztela, eta gero batzuk askok egozita baita ere. Eta gero norbera bukatzia. Hala ere eskua hor dago, bukatzen saltza hon batekin, nahi eta nahi eskua, baina behar da. Olixo apurtxo bat botako zau, hau jarriko estazu hementxe martxan, berotzen joeteko. Bai, orduan dako gogoraztu, hemen barazkiak, zerri masaiak, gorrituta, ogia ere ja gorrituta dagoeneko, bai, eta oin, hau zan, lehen dana gordetzen jungarela, ez? Hori da, gordetzen jungara, eta gero dana ona kasolara gehitzen, orduan, hemen gehitxuko hau, ogisa, gehitxuko bai ardaua, horrek emango ez da sartzia, Ardau gorrixakin, gaina lengunia aipatu dendula, ni normalian gorri ez dudala erabiltzen honetako, beti txuriakin egiten dudala. Oia prest. Gaur gorriakin ikusiko zu, bertzio gorriak. Proboko ondo geratzen dan edo ez? Txarto zaitik geratuko dala. Gordeko.
Patri, aipatu gendun, gauza txarrak gutxi da. Bai, ez da. Egon alda, esan alduzu, agian, beste honela ingo genuen pixka goxua gero, baina zerbait txarra, takin ni bada. Ba, huetxu. Ardaua, Bai? gero botakotzat kakauete batzuk, azkenean honek emangotza gorputza eta kakauete saporia, hori nahi dotzagu eman, ez? Krematxu olako... Toke exotiko bat, eta honek, kakauete honek izaten dit txigortuta eta gatz barik, askotarikoak saltzen da, bez? Saltzen da gordinik dauzenak eta ez daukenak ez gatzik, ez zebez, horrek, horrek eukitzen bozu ez etxien, txigortu apurtxo bat sartakinien edo laban, eta horrek bota, baina nahi ditzugu apur bat txigortuta egoten. Baina gatz barik, azkenean bestela... Hauek ez daukate gatzik? Ez. Ez, arrazoia. Oso ondo. Ez bada ez, nahi gabe sartu baituzu gatzik, agian... Ez dute. Ondo? Bai, ondo da. Bai, oso ondo. Baina betu, nola teatzen den, saltza du baukago aprobatzeko, ze guk egizan kakauetea beti pikoteorako zerbait moduan erabiltzen du. Eta errezitako zuetan batez be igual, ez? Baina, nik lehengo aldiz entzunuena, pelikuletan, Amerikakoan pelikuletan, ogitartekoa, kakauete kremana... Bai, kakauete kremana da, egin du froga, baina... Pelikula Amerikarretan eta pila eta gertzen dara. Guretxean, umeek... Hemen daukat nik kakauete kremia, jarriko zatela gero saltza bat erai. Baina bai, hau saltzen dago eta bai askotarikoak saltza dituzte. Nik eroste dut bat dala euneko kakauete. Berrindu horiek eta zer gehiago. Hori da, osagai bakarra da kakauetia. Batzuk pelikula Amerikarretan eta ataratzea dituztenak azukre pila bat. Orduan horrek izaten di oso tipikuak, horrek ogitartekuak, eta izaten da moldezko ogia, eta gero izaten da olako, igual... Ataratzen gat inglesez. Marrubi marmelada bat. Bai. Eta gero hau. Eta gero honen krema kakauete krema da hori jateko itxura daukie. Niri holan betxu ez jatain beste gustatzen. Holan, zuke gozaltzeko tostadak ingo zinu mozuan, holan gurina eta marmeladakin, eurak itxen dago honekin. Betxu. Bueno, bukatzeko barrukiekin, horre Nafarroko Ostalitzako enpresa buru txikien elkarteak, aurreko hilabetean, barrukien ibilbidea antolatu zen, bigarren edizioa uste dudala, eta hor, herri ezberdinetan daiten dute barrukia jateko aukera ematen dute, eta hor daude, Iruñan, Zoan, Burlata, Uarte, Sarriguren, Mutiloa, Eskiroz, Baternain, Larragan, Lerin, Irunberri, Ekai, Elbete, Labaien, Etxalear eta Lekunberri. 35 ostala izagunek daukete, ematen dute holan, eta gustatzen zaiona ero, sartu zarean ero informatu, eta datorren urterako, nik uste dut, zerbait berezia izan aldala, ze hori badala, kasuelatxoak eta horrein jentiari gustatzen zaiolako. Niri pila bat, gainera, ondo ina badauz, pila bat. Hau ondo itxeko, 3 ordu, edo 25 minutu lapiko askarrian, baina zuentzako, segundo bat. Pitxo! Haze horpegia daukasun, tia. Hori nik asmatu nuen atzo labearekin? Biteli! Ez baina, zuk segitxuan inzauen, hau da, telebistako magia, zuk benetako magia. Labeak, gure labe magikone. Eta lapiko aldatu da, eta guzti. Bai, dana. Pila da gauza pasadie. Bai. Benetan, telebistako hau, etxean gertatu alzien olako gauza. Jesutak esango du, hartu, momentu batean egin. Eta tak, Zukadetik komunea junda, janari egin da, eta... Hori ona izango zen. Izango, ze aurpegia daukaten hauek. Zuk aurpegia baeko zu, Patre. Nik igual lehen geixa unaukon da ontxe lotxatixaua bihurtu naz. Adinakin okerreaz, bai, okerrera ez. Ero ez, hori da, lehen, gazte lotzabako hietako... Bai, umetan eta neakoratzen az, eske, nire amak beti kontatzea anedota bat, ze nire lehen supermerkatu batera joaten zinenean, oparitzen sotzen gauza, kumie eta sarreran, ukitzen zabien, holako gauzak. Eta nire lehengusua hienekoi, ematen zotzan, lotza pila bat horra joetia. Gauzak eskatzera. Oso guten zian da, eskatzen zen danentzako. Bai, ni danentzako eskatzen nagoen. Orduan, ni joeten nintzen, eneko kinolen eskutik, da esaten nagoen. Aldoztazu eman bi jostaiu, eske honei lotza ematen dotza eskatzia. Eta eneko, askoz belotzatu. Gorria, garriko zan. Karo, eta orduan, ni txikitatik beti aukidot aurpegi pila, baina ointxe ja,
Mostu itxenaz. Ni zure gaz nago, eneko, ni na zure taldekoa. Eneko taldeko za? Ni bai, oso, ni zai gustatu eskatzea, ez zer inoiz. Baina oso gaizki pasatu izatu. Hortan, bitu, bikotea, egia da, juten garen nien hortik, atzerrira da, bai, kontatu zein barroz, bai. Oin aurpegisa aterakot eta, zimaz, azaldu ingot, betxu. Hau, ina dauko, betxu, gure xerri masaiak, eta ikuste duzuen bezala, asko txikitu die, ez? Eta hemen daukau saltzia. Saltzia inbidoguna da, birrindu, pero xerri masaiak ona itzuli, eta, bueno, bertan kosinatzen utziko ditugu beste 2 minutu. Hori bakarrik zan esateko, da ontsa jarraitzu zuk, beraz, lotzatisa zara? Hori ez dau sinisterik. Lotzatisa zarela, zera, bai, zera. Juten da, hortarako daukat, nire bikotea. Ni atzerrira juten ganean da, Maialen ni esaten diot, inglesez ero frantzesez nola esan behar dan? Zu ondo moldatzen zara inglesez eta frantzesez? Ja, baina lotza ematen dit. Hemen erakutzi oso? Bueno, ez baina lotza ematen dit. Hemen Euskal Herri oso genpostu dutzu hemen? Ni nahi ondo mola. Maialen ni esaten diot, eta berak esaten du. Eta baina, bueno, Maialerek dauka teoria, ez da gita atzerritar guztia, diela erdi gorrak, esaten die, erderaz, astiro eta oso alto. Baina, bueno, eta Maialen, ez dira da gorrak, ez dizute ulertzen. Gaina, graziosoa da, segun... Izkuntza ez da bela ulertzen. Hori da, segun noragoa zen, azten zaizkio atzerritarra, eta bera, azten da, esaten, ez duela ulertzen, baina erderaz, esaten, da nik esaten, Maialen, itzegi oso, ze Maialen erderaz be, moldatzen da, nire bikotea, euskera erderaz da, graziosa, es muy graziosa. Eta, esaten diot, eiozu, ez dakizula, ez duzula ulertzen, baina eiozu euskeraz, ze erdera besta ulertzen. Orduen, lasai, une euskeraz, ni egia da, tokitara eta jutea eta holan gauzak eskatzea da, beti txikitatik beti eman izan dit, eta ni 8-10 urtekin, autobusean etxera ausora bueltatzen nintzenean, nahiago nuen, amak esaten zen, izai oso norbaiti timbrea jotzeko, eta nahiago nuen tximuan aikia, han postetik gore igotzen ibiltzia da, pek nik ematea, inori esatea, baina parkatu joko diazu timbrea. Benetan? Bai, zenak izen erderaz euskeraz jakingo zaben, eta nik, 8-10 urteaz erdera oso gutxinekin. Orduan, tokaz timbre, eta nahiago nuen, tximinoa zer mono, tokar timbre nik, eta bajarren kasa, eta hala, martxa. Enagoen esango, betxo. Hori da, jenteak... Ikustatzutarako ala nahiko lotxabako. Hau lana da, Patri. Hau lana, hor aurrean letrak... Ez dizute esan zuri kontratu nola daukagun? Itzeka kobratzen du. Bai. Hombre, hitz bakoitza euro bat, eta gero eta gehiago... Urko kontatzen, zenbat hitz sartzen ditudanik esaldi bakoitzean, eta gero, hori pasatzen dute horre kontabilidadea, eta horretzen digute. Horregatik ez toztazu usten hitz egiten, ez da? Ez, horregatik, nik hitz egiten ditut pilo bat hitz sartzen ditut momentu batean, eta hor saiatzen naiz hemen momentu batean, oin egin ditut, 25 euro. Joe, mutil. Ba, ontsa izidu 5 minutu behintzat. Paixera, lau seme alaba euskal, ala horiek jarri behar dut, Venga, uste izut pixka, baina gero erdi banengo soldata, Vale, venga, trato. Venga, a ver, zelan da errezeta. Beitxu, hemen txerri masaiak ditugu, saltzakin, honek bat edo dilista krema bat edo lan, kolore marroixka, ez da? Kakao eta kreman itxura, Bai, kakao eta kreman itxura. Pixkat argitxo igual izango da, baina hori da. Eta utziko, hemen kosinatzen bere hortan lagungarrixa itxen dugun bitartian. Orduan, lagungarrixa izango da, olako, pasta bat. Lehengunean untxiakin ingen duen, untxia eta pasta. Bai. Makarroiekin. Baina lagungarri bezala aldamenean. Aldamenean, bai, ez da naztuta. Hori da. Orduan, ingo duguna da lehengo, txerrixa ondo frigitxu, txerria hemen daukau. Txerri xeatua daukau hemen. Txerrixan aragi xeatua. Orduan, hau joango da, betegarri bezala esango dugu. Pastan betegarri bezala. Bueno, boloñesa noa esaten da, ez? Ez boloñesa ez, bakarrik aukiko dugu aragixa. Gero joango da, interesgarrixa dana edo desberdina dana, izango da saltzia. Eta gero pasta bebai, hemen ez dugu arroz pasta jarriko edo nudelentzako eta erabiltzen dan pasta. Jarriko taiarin batzuk, betiko normalak. Bai. Orduan, hau hemen jarriko, ondiokan ez. Eta hori, kasoan, ero marmitan, ero ze eduki ontzitan, ingo duzu. Ez dakite, igual, iztegisa atarako zenik, oinarte pentsatzen lapikua eta kasola gauza bardina ziela. Lasai, hortarako dago, zigorritre tamen. A ber, Urko, apuntatu, zeu inspila sartu behar egin. Hau da, kaso bat, hau suzeso. Hau da, txiste, oso tipikoa, zukalde.
Pasatu kazo ba, ni zuzezo bat daukat. Tontakari bat. Bueno, hau da, kaso txiki bat. Niri hosteleritzan egon nintzenean, goratzen naiz Mikel egin zian azterketa bat, eta zan eramatea katxarro guztiak geneuzkan tokira, eta banan. Hau zer da, hau pure irabia gaioa. Hau zer da, hau txino bat, hau zer da, hau lapikoa, hau zer da kasola, hau zer da marmita erdi bat, hau marmita. Eta erakutsi zian, truko, hau zer da? Hori, kaso bat. Eta hau, eta nik, karo, haundiagoa zanez, esan nio, hori marmita erdi bat, ez, hau, adira jarriko izut, bozealari bat, zigor. Bozealari bat, 70 kilokoa da Walter pisukoa. Eta 120 kilokoa da pisu astunak. Baina, biak dira bozealariak, ez? Bai. Borduan, hau ere, kasoa da. Haundiagoa, baina berdinak da nion. Eta adierazpen horrekin geratu nintzen. Hau izango zen marmita erdia. Naiz eta eskua heltzeko izatea, hau da, estuagoa eta altuagoa. Erdia izango zen. Orain marmita bat izango zen, altuagoraino izango zen. Hau lapiko bat. Gero euskau sartaiak. Sartaietan ere... Zein da lapikoa? Ta hau? Hau... Tonto lapikoa? Tonto lapikoa. Hori eneukan! Apuntatu! Bakarrik bit, baina zure berdinako brauko gainera. Bai, horre balio izan du bonus traka. Ona, Biteli, ikasten nahi zara. Eta hau da, hau zer da? Bai, lehenik ez zuzte, txarren hartuko dela. Gero kotxeko errobera gurpilla pintxeuta azukesteko zu kotxik. Letxe, gorri. Mobila lapurtuko zu. Ai ez, hori ez. Ni bai jakin nun... Bueno, hau lapiko askarra daukagu, eta lapiko askarra badakizu. Azkenean dela, antzinako liburuetan agertzen zen lapiko askarrik ez zegoen, eta esate zuten, zerbait jaskarra egiteko, jarri bazan tapa eta gainean pisua. Horrekin presio pixkat lortzen zenuen, ez lapiko askar batek ematen dizuna, baina bai lortzen zenuen, pixkat presio hori, ez? Horrekin lehenago bero gehiago egiten zan barruan, eta askarrago. Baina izaten da, tapa, gehi, pisua. Eta pisua ez da, adreikoa. Bai, arrixekin edo ingo zabien. Bueno, a ber, receta. A ber, zen aztu duzu hor. Daukot hemen saltza bat ingo duguna pastarako. Orduan, hemen sartu dut, kakahuete krema. Bai, gero sartu dut bai, oizin saltxa. Dala saltxa bat, den da asiatarretan eta erosten dana. Pikantea? Gero, ez da pikantea. Da dulzia bezala, gozua da. Gero daukau bai, siratxa, hori bai dala pikantia. Eta gero daukau soja saltxa, bazkenean soja saltxa apurtxo bat likidu hau dalako, eta horrek emango txalako, likidon textura. Hau da nahaztuko, lau osagai bakarrik. Eta hau da, hemen. Hori doia pastakin. Vale, pastakin. Ontxe jarriko pasta egosten. Ontxe sartuko. Vale. Mentxe. Orduan, Niko, txerri masaiakin bar ditugu, nik uste dut Niko oikoa direla gure gastronomian, baina ikutu berezi batekin bar ditugu, Ez da bakarrik kakauete saltza hau ero hemen daukagun, ez? Osa, badira, gero, erabiliko ituzun guarnizioan ere, lagungarri moduan, bauzko. Bai, nahi oso probatzea? Bai, ez. Nik dana probatzen du. Saltzakin ondo? Bai, pikanterik ez dauka. Kakauetia nabaritzen da, kakauetia bai. Eta badauka hor gazi gozo puntutxu bat olan, baina... Taki bitxia. Bai, ez da? Osua. Bai. Ontxe pastien jadauenean, dana naztuko. Horra bota berduzu, ero nola da? Bai, hori da. Dana ingu hemen. Hemen bota pasta, saltzia bebai. Hemen Patri, hau guarnizio moduan doa, baina plater nahi du sarrerako bat bezala. Bai, sarrerako bat bezala bebai jarri geike. Da, azkenian, hau itxeko, denbora gutxi iraman binauen, da esan, ze aldo jarri gana lagungarri bezala. Eta izan da horako, asmakuntzan zerako bat, beraz. Bueno, oie dia, benak. A ber, guk hemen, esaten duguna, ez? Azkenian, saioa bete egin behar dugu, eta zenbat errezeta daude, berez, ez daukatena misterio handirik, eta ala nola luzatu egin behar direnak, ez? Olako lagungarri pixkat landuago bat ero jarri saldamenean ero, ze bestela, claro, eta gero, ekartzeana, Patrik lehen induen magia hori, sekretu hori, gehien bada, lantalde guztia ezin da alako hemen egon itxoiten ordu erdi nola egiten da. Orduan, balako gauza batzuk, bai aurreatzen ditugu pixka aldenao, bai hori, hemen ez dago sekreturik, hori Patrik eta biok egiten dugu hemen,
Ez daukagu hor beste sukalde bat anatzekaldean eta... Ez daukagu. Ez, gu gara, hemen txoriene Originalak. hau da. Hori da. Hemen saltzia. Vale. Saltzia. Hori oin disolbatu ingo da pixkator. Bai, hemen beruakin eta urakin, ze egosketako ura, bakitzu, aprobetxatzen dela, saltza lusatzeko. Vale. Orduan, hemen karriot, hau, hemen ura purtsoa geixau, eta horkongo gara, saltzia lusatzen. Bai, eta bitartien, igual atarako ez da zu platertxo bat olan... Hau zer, sako, nola doa, aldamenian... Nik ustat, plater zabal bat, ze bata... Ero luzea nahi, ero... Bai, luzien, bai, behitu. Luzia justo... Luzia ez, normal. Ez que luzia justo... Da buena, ez kaintzen doztazo. Vale. Zurixan politia dau justo bat, kolore berdinekoa. Bueno, benetan, platerean gauza jartzea, badauka bere, hori azkenean kontraste pixka bilatzen zaiatzen gara, eta hau, plater luze batean zurixka, kolorea daukan kakauete kremarena, ondo geratuko zen. Hemen, bestela zuri batean, ero egiten mauzuen delikatese moduan hemen bat, eta ero hemen pasta pixka? Batek esaten dago ez. Arre, badak ez ahi esaten dagoen, ez? Gutxi aukingo dolako jateko, beretzako. Ez gustatzen akorako, lan, dana ikustia. Hemen hau, jak. Bitxu? Horrek oso itxura hona dauka, Ez da? Eta usaintzen da, holan, jatetxe txinatarretan eta bezala. Hau saltzia, ikusi duzue gainera zelako errez itxendan. Eta igual zailtasuna hundixena da, olako produktu horiek aurkitzia, bereziki. Baina, bueno, etxean behin zeik, holan, salsa, soja saltxa apurtxo batekin, eta horrekin, nahiko. Beraz, jarriko hau, lehengo lagungarri xa. Legunean lagun bate bakuz esaten zian, Patri? Zer? Guk, horrelako produktuak erabiltzeitu, eta gero, jendeak agian erositen ditu, ez? Egiten du, eta errezeta hau, eta errezeta hau. Eta behar bakarrik behin erabiltzeitu. Errezeta hori da, ekarri behar dizkide guzu, errezeta gehiago, erosi dudalako, ez dakit nungo pipermina, eta bakarrik erabiltzen dut, zuekin dako errezeta hortan. Ideia gehiago ematerik hori, ez dakit, beste zerbaitetan erabiltzeko, hori ere, lana bauko. Oizin saltxa erabiltzen da asko, jendeak ezagutzen dau, ahatia pekinerara, da hori saltza lodix erabiltzen dauena hori marroia da dana, hori saltza hau da, oizin saltxa da. Eta nik bintzat, gaurko honetan ez dut erosiz etxorien egondakoa da. Beraz, sartu daite benaieran oizin saltxa da, igual agertuko jatze etxorieneko errezetan bat, ze bai, hortik atara dugu. Eta atean nahi izan ezkero, zuen herriko arategian galdetu, eta egunian bertan ez. Agian bi egunetara ez, baina egun batzuetara atea gaur egun orokorrean arakinek lortzen dute. Orduan, eta ez bakarrik gabonetan. Hori, ez da, eta da, hemen inditu pare bat errezeta ero txorienen dagoeneko atearekin, eta, produktu interesgarri bat, eta... Bitu, gure txerri masaiak, kakauete saltxakin, eta kakauete pastakin, bai? Gora kakauetea, maite ditu kakauetea. Nik uste dut labana da sardeiskatara diko dugula, ez da? Jastak. Baina, hastia bukatzeko, Baina, lehen hau, zurako txerrezetia. Nik pentsatzen ja hemendik etxera noiala... Ez, baina nik oin, eta adi, ez da gozoa. Gazixa da? Bai, azken hori, bello, holago, filtro bat jarri behar, naiz, emozionatu iten naiz, holan, gozoaldera botatzen du. Betxu, txerri masaiak, zelako bigun geratzen dien da, saltzakin... Gurina dira, gurina. Bai, ez da, da saltzakin zelako ondo egizen. Bai. Eta ontxe, pasta. Utzingo, jo bestela horre burro kasiko gara, bat alde batera, bestela. Baina, komedida izatea oso na dagoela, A ver. Oso na, eta bixe batera bai. Oso na. Bai, eta metxu, kakao batiena hau, apuntatzen dut. Zuk zein biozu? Zer bai, garbia. Sorpresa. Garbia. Manik ere fruitu lehorrekin jarraituko dut, kakaueteak erabilian dituen, baina kakaueteak ez ditut erabiliko, urrak eta pinaziak, eta egingo duguna, horrelako lekapata eta salteatu azkar batzuk fruitu lehor ospinolioarekin. Beto. Baina azkarra, hau da, tita itekoa, ez dakit, betetzen duan programa.
Zer erabiliko ditu lekakone potokoak, egosita duenak, gero lapiko askarrean egosiko ditu patatak eta zenarioak, eta ospin olioa Ba, bueno, kontau badazpada laburpena. Bai, patatak zuritu eta laukitan moztu. Azenaria zuritu eta ilargi erretan moztu. Hau, lapiko askarrean ur pixkatekin jarri, tapa jarri, eta tutua igotzen da momentutik 4 minutu izango ditu. Bestalde batetik, ingo duguna ospin olio ezberdin bat. Horretako sartuko ditu robotean pinaziak eta urrak, oliba olio txorrota da, ederba botako diogu, birrinduko ditugu eta horri botako diogu gero limoi erdiren zukua eta persila zehetuta. Oliba olioa jarriko du bero-bero sartagin batean, hor salteatuko ditugu gure leka egosiak patatekin eta zenarioekin, eta gero zerbitzatuko ditugu ospin olio berezionekin. Afaltzeko zerbait garbila, zerbait azkarra, eta nik egia guk olako potoko lekak eta etxean desentera ebiltzen ditugu, ze azkenean sasoian jasota daude oso komodoa dira, eta horrela, pixkat, ensaladan ere oso goxua geratzen dira, eta salteatu eta urdai azpiko eta baratxuri pixkatekin hartu, pipa, 2 buelta eman, eta 2-3 minutuan egiten gauzat, eta inoiz hori, etxean izatea ondo egoten da. Ez erabiltzeko baina, etxean. Bakizu badauzela potosko bat, potuetan eta etortzen dien batzuk, izaten diela holan luzengak eta oso fin moztutak. Bai. Bakizu zentzu dien. Bai. Eta horrek, neramak tomatiekin itzen zauen. Bai. Eta ez da, honek espageti xamoruku die. Horri txikixan nintzen edan, bai. Ia. Baina bai, nik potuetan eta etorten dizen hau, nire etxean betidanik jan izen dienez, bai, etxean eta aukitze ditut. Ontxe helduan azala da, bakarri bizin azala. Bai, baina, nik ez dut esan beti, baina holako gauza nik etxean konserban, noizian behin, ez da izo, lusatu zaizula arratzaldia lagunekin kalean erontzaetela, ero mendibuelta batetik, eta gogorik ez daukazula kosinatzeko, ez da beti behar. Oporretatik etorri zara, eta domeka baten heldu zara, ez da zebez, eta behintzat egin zeike olako bat, galuze poto batekin, eta berakatze apurtxo batekin olan, eta listo. Nere bikotean etxean lehen, igandeak ziren, konserbetako igandeak. Bai. Afaria zen beti, baina kontserba onak, eta hartzen zituzten antxoak, egalusia, gero olako muskuilu batzuk, pikillo piper batzuk, eta horrela erdiak jarri. Olako gari zainzuri batzuk, bai. Hori, gari zainzurixak ez zainzuri xurixak. Bai, berdin ja, gari zainzuria be errak egoten diagozitakoak. Baina, nola da, hauek ni porruakin, porrua dira, azkenien, pobren zainzuriak, eta horrek egosita potoan saltzen dituztenak. Bai. Horrek, oliba olio pixkatekin gainetik, gatz larriak jartzen diezu, eta oso guztia. Porru egosiak, saltzen dituzte horrek pototan baita. Beitu. Eta oso, no, Bai, nik porruak etxe dituna da konfitatu. Eta holan konfitatuta bai, oso goxuak. Zenbat aukera ematen ditu. Bai, aukera pila bat. Lehen esan binotzun, ez dakit kakabuetiak erabilitza, hori fruitu lehor gatzospina deitzu zeiken. Bale, bai, badakin nundi zoazen biteli. Bai, hartaburu hau konturatu da nundi zoazen. Bota. Hartaburu ez tontolapiko. Tontolapiko, familikoa dira, tontolapikoak eta hartaburu. Esan binotzun lekaliak diela, berez. Berez fruitu lehorren multzuan saltze ditzu, euren konposak eta gatxik, baina berez lekaletzat hartzen die. Eta jendeak bilura dauke kakauetiei, eta fruitu lehorrei orokorrian, zezaten dabe asko gizentzen dauela, ze koipe pila badaukie. Baina, koipiaz gain, bai, aukitzen dabe, proteina pila bat, eta egunean jaten badugu, 30-35 gramo, ez da ezebe pasatzen dauelan fruta apurtxo batekin, da osasuntxu mantendu nahi basarie. Baina hori. Padre, ez dana, kontua da, hori da, patata moduan, patata fama txarra dauka. Baina ez da berdina patata batzuk guk egosita jan behar ditu moduan jatea, ero frigiluta jatea. Kakauexak, normalean jendeak kakauetean nola da jaten ditu. Frigituta, gatzakin, eta gaina bakizu, gatza nik ikusi nuen nola egiten diren, eta gatza hori itxasteko, frigiluta gero, koipe geruza bat ematen diote, gatza itxasteko. Oraindik, frigituta koipe hartzen dute, oraindik koipe gehiago botatzen dira. Orduan, kakauexak segun nola naturalak baldin badira, eta, esan bezala, neurrian jan behar dira, Eta gaina, beste bitxikeria bat, frutu lehorrak lurrazpian, nik hori enekien, eta lurrazpian egoten dira, patata bezala. Orduan, lurrazpitik, eta beraien leka barruan, hori guk irikitzen duna, hori da beraien leka, eta hori lurrazpian egoten da, eta patata bezala jasotzen dira, eta beira. Bitxu.
Bitxia. Baina, ze goxua dira kakaoetak. Nik ezin ditut asko jan, atatzen diate, akne. Oraindik, nerabea naiz, eta nerabei ateratzen dizkigute olako grano batzu, baina niri sudur barruan. Eta ikin da, min bat? Sudur barruan, baina ze pasatzen. Bai, hemen barruan iskina, eta ateatzeko oso zaila da, ezin da... Bueno, ontsa ez kontagolako gauzaiz, ontsa esako interesatzen, horrek gauzok. Detaile, bai. Kontua dira, bai. Oso garrantzitsuak, detaile horrek jakitxia. Eta, bueno, igual, batek esango dago, honek, osasuntxua die, edo ez. Eta horretarako, poltzetan eta saltza dituzten kakauetiek, aukitzen da semaforo bat, da horrek deitzen jako Nutri-Score. Eta orduan, semaforo horrek, baditzu irizpide batzuk, eta, erabakitzeko produktua osasuntxua dan, edo ez. Orduan, osasuntxu ez bada, gorrixa da, eta oso osasuntxua bada, berdie. Hori zer egartzen, fruitu lorretan, orokorrean... Orokorrean edozen prozesatutan, bai, edozen enbasatuta datorren, edozen gauzatan. Bai, orduan, hori galuze pototan, leka pototan, kakauete lan frijitutan, edozen gauzatan etorten da. Baina, entzudo dala oso erresa, elikaduran mundutik, elikaduran industriatik, dala oso erresa, trampeatze hori manipulatzeko eta trampak itxeko. Zeurak badakixe, ze neurri edo ze irizpide jasotzen dauen horrek, Nutri-Score semaforuak, orduan itxen daue igual gauza batzuk koipe gutxikin, baina ez da gura esatia osasuntxua danik. Honek produktuak light bezala saltzen dienak eta honek gauzak, ez? Orduan esaten daue Txilen badauela olako irizpide bat, onaua dala, eta saltza itxuste olako pegatina beltzak eta produktuetan, orduan azukre asko baldin badauka, jartzen dau, azukreetan altua da, edo koipe asko dauka, zure osasundatzako txarra da. Askotan tabakuetan eta... Eta hori handian agertzen da, ze hemen olako gauza txiki-txikian agertzen da, eta behar duzu izatea... Bai, produktuan agertzen da horan oso handi. Da orduan hori kopixa una da hemen, ze hori da, tabako paketetan eta agertzen dian horrek argazkixak eta haundixan. Minbizi argazki bat, ero ez da izako. Azukredun produktutun da holan. Berez, ondo dago. Interesgarri. Fritu lehorrak, urrak, eta pinaziak. Hemen nahi izan ezkero sartu intxaur batzuk, ero anakardoak, ero beste zerbait, lasai bota. Oliba olio, txorrota da, on bat. Gutxi gora bera, 6-8 koiaraka da, ero, erabiliko ditugu hemen. Tutua, igo zaigu. Berez, jetxikotzu dago. Eta orduan, beratzean, hori da. Eta honi, denbora sartuko dugu. 4 minutu. 1, 2, 3, eta 4. Eta hau, listo. Beste, igoko dio pixka, dantza itxeko guri. Eta, jungo naiz, zanda gure... Hau da, nire gaiu guztokuena. Etxian daukat eta pia gustatzen da. Desgrosadoria dauko zu etxian? Desgrosadoria, ni motozerrakin hiltzen nahi. Ños! Gora etorri nahi. Ez que hone bi posizio dauzka. A ber, turbo. Hau. Ondo ez? Listo. Beito, ikusten zuen? Beito. Olako gailuak, etxean eukitea, ondo egoten da. Nik batzutan, alperra sartzen gatenean da, hori, mosteko, igual, tipula bat, eta piper berda da, hor dana sartzen dut, bi movimentutan, ina da. Eta ina da, bai. Ni egizan barazkiekin da holan, bueno, baina horrelako birrintzeko gauzak eta, barazkiak nahi hau ditut. Barazki batzutan nik bakarrik bikin, segero irukin oso urtsuak eratzen dira. Hemen, nahi baduzue, ospina bota aldiozue, ero limoia, azido bat nahi du, limoia erdiren sukua, eta ezurrak nahi eta botatzen nahi nahi hemen, horrek ematen diote bere ikutua, ez ditugu frutu lehorren taldean sartuko, baina bai sartuko ditugu sukaldarik aneura bakoen taldean, horrek emango dio bere ikutu berezia. Gatza, eta perrexila, eta gero, bitu zerreza egiten nahi garen gaurko errezeta, Hau ingo duna da, hori, gero, hauek egosita daudenean, gure leka hauekin, oliba olio pixatekin, salteatu, eta, bueno, txorien hemen, egiten ditugu, ez? Errezak eta osasuntxuak, batzutan gustatzen zaizkigu hemen osagai pila bat jartzea, eta holan pixkat, komplikatzea asuntua. Eta beste batzutan, jotzen dugu errezaldera. Ostirala da, Patri. Eta etxea juteko gago, eta zuek ere, deskonetatzeko guekin. Ni hemen geratuko naz, txorienen geratuko naz. Ez teguzu planik azte bururako, Patri? Lana ikia. Amen komenika geratzea. Baina, bueno, Patri, lana osasuna dala esaten dut, Bai, nire amak esaten zauen, lana osasuna bada, eitxeko lan gaixori daunak.
Hori erapuntatzen dut. Betxo. Ez dute saltzen hori, teletiendan. Bai. Normalian, osasunarekin da zekusi haukaten gauzak saltzen dituzte. Inoz. Bueno, utzi guzue, 2 minutu horrek dantzan horan. Gero ostu in behar da. Eta ostutzen danean, etorriko gara errezeta erraz. Eta gozo hau, bukatzen. Oliba olio txorrota da, on bat. Ze ondo. Eta sartagia. Bero dagoenean, baratxuria botako du, salteatuko du, hemen dauzkago gure patatak eta azenaria dagoeneko egosita. Lekak freskoak izango hazienero, berdina sartu alko genituzke hemen hasieratik eta baita, naiz eta leka denbora gutxixio behar, 4 minutuan egin da izango genituzke. Baina, bueno. Eta gero, errezta honek, aukitzen bat zauen olako Nutri-Score semaforua, ze kolorakiko zaben? Honek, zein da kolore honena? Kolore honena berdea. Berdea. Honek aukizan urre kolorea. Hau da. Bai, hau oso berdea da, Bai. Hau, zer sartu, hemen ospin olioa, bai, olioa eta daukau. Baina gainetik botako diogu pixka, eta neurrian. Eta gainera, hau ez da pertsona baten dako platera, hau bai. Hemen, holan, azkenean, leka potoak usten dizu, lekak, usteot, garbian 350 gramo, baina gero patatakin, ez dakiz zer. Bai, hau 2 pertsonan dako ondo. 300 bai. Ondo. Bueno, hemen perrexil pixka botako dio eta honi, ospinoliari. Eta arrautzatxo batekin bai, arrautzatxo batekin egosita hor bertan. Arrautze goxi bat, edo. Fenomeno. Bueno, platertxo bat atatzen badia zu, Patri? Bai. Ze norako platera daukatzu? Nahi, berdin zait. Gatz larri pixka botako diot. Hau ondo ez da? Bikain. Piperbeltz pixka bat. Gainera gatza eskatetan, Noski. Da dotore gabiz. Liteli zuretzako onena, mesedez. Eskerrik asko. Eta orain, koiara bat. Bai. Eta maira nahi duzuenean. Bitu. Erdian jarriko ditugu. Atarako sardeskatxo batzuk. Bai, mesedez. Eta hau goratu fruitu lehorra jarri ditugula, hemen, ze. Hemen eman daike, beti janitzen dugun lekapatatak, ez? Nik beti berakatzakin jate ditut, urdai aspikuakin bebai. Baina... Hau da, ikutu berezia emango dion, ospin, olio, berezia, fruitu lehorrekin, da gaur, bueno, fruitu lehorrek ere bile behar zenituenez, nik ere zerbait sartuko dut. Bai, ez da? Fruitu lehorrekin, eta hemen deskazue. Gure, ze ona. Lekapatatak, fruitu lehor, ospin, olioarekin. Nik saiatuko sartzen, danetik apurtxo bat, patata satitxo bat, azenare satitxo bat, eta leka satitxo bat. Lekak, puntuan atea zaizkite gozita, artista nahi. Ze, ona guztau jate hau, gatzospin hau bai? Fast food, hau da, fast food, baina fast foota ere, azkarra izan da, osasuntzua izan alda. Zu egiten baduzuen beti. Bai. Eskerrik asko horri izatearen, asteburu hona izan, asteburu arte.